Zaldibia da martxoaren 21-etik aurrera hondakinak atezate biltzen hasiko den herria. Astean 3 egunetan organikoa, 2 edukiontziarinak, egun batean papera eta beste batean errefusa atera ahal izango dute herritarrek 21-etik aurrera. Bilketa sistema honekin lortu ahal izango genuke 180 inguruko birziklapen maila 20ko bilketaren mailara iristea, eta gaur egungo maila 40 puntutan hobetzeko aukera izango lukete 3 herri hauek, ez. Asteburuan bilketa modu berria egiteko kuboak, poltsak eta informazioa banatuko dituzte Legorretako zineman. Datorren astelehen eta asteartean Itsasondon eta Zaldibian berriz martxoaren 14tik 16ra. Landa eremuetarako txartelak banatuko dira baserritarrek nahi dutenean jaitsi ditzaten zaborrak bilketa gune jakin batzuetara. Sasietako mankomunitateak atezatekoa ez ezik 5. edukiontzia ere mantenduko du zenbait herritan. Urretxu, Zumarraga, Lazkao eta Beasainen besteak beste.